Txigitazaleak egunon, Makeako herrian gaude, Euskal Herriko laborantza aipatzeko. Orain dela, 21 urte, neorket zekien zuzen, nondik nora joaten ahalko zen nekezaritza. Baina laborariak antolatu ziren burua altxaturik eta sortu zuten berria deitu kooperatifa. Ondotik, honetik deitu gaznategia edo letxeria. Historia hori kontatuko dautzuetegu egunko saioan. Egunon! Egunon, jende. Zure etxaldean gira beraz eta zu plantatu hemen zergaitik segida bat hartu izan zenuen. Zinez zure pasionia baita hori? Bai, ondainotik tipitik kabalak maite izan dut. Astapenean gintuan ardiak eta behiak, behi esnedunak eta ardiak. Eta memento batez, auto bat egin izan behar dut, zamendu mailean, eta orduan debiatu nuen ardiekin makarrik eta segitzea, eta hala. Ekoizpen hori da sasoikoa, hots izan behar baitira, astapenetik asuriak, bilotxak. Eta egia ardiak behar dugu lehenik. Bilotxa egin esnearen egiteko, eta gero hilabete baten burian bilotxak entzen da, saltzeko delarik, eta azkuntza gehiago txikitzen da, eta gero dezten. Eta dezteko tenoria egia da goizatx, memento bat da, harreman bat baduzu ardiekin, ikusten duzu ardia untsa denez, eta dezteko tenoria analiz gogoeta egiten duzu, egunean zehar zeinen duzun, eta bakarrik zirelarik zure ardien gibelian, biziki, memento bat da biziki maite doana. Gasna honbaten egiteko kalitatea behar da egin astapenetik, dezteko mementotik, garbitasunari eta orokorki behar da kasu egin, zen esne presioan denak ageri dira gero. Bada presio bat, mana gero ikusi ze esne den ere araberan pagatua da. Hori da, memento importanta da. Negozioa barnean idorazten dut, txurroa. Bai. Idorazteko tresna badut, eta hartako da lasoa nola. Bai. Sormarkan gira, oso irrati sormarkan, eta eundainotik eta sasoina behar da errespetatu, eta eundainotik izan bezala. Orduan, orai azken bilotxak sortiatira, eta guk ustail undarrean galitzen gira eta esne saltzetik. Gero buhula eta urria ez da esne saltzeko ederrezorik, guretzat eta ardiendako biziki ongi da pausu baten hartzeko manera bada ere. Bakantzak dituzte, kasi. Bai, heiek eta guk. Zuen historia honetan, eta historia kolektibo bada, zinez markatzen duena Euskal Herriko eta nekezaltasunaren eta historia eta ibilbidea. Hau da, esnea biltzeko berria kooperatifa sortzeko, horren burua ziratzu, zer da beraz, zuk segida hartu baituzu, zer da zuretako berria? Lan tresna eder bat, kooperatifa bat parekatua dena honetik eri, historikoki orai, eta Makia bezalako herri batentzat ekonomikoki biziki lan tresna eder bat. Horren itzulian dira familia hainiz bizirenak, edo langile edo laborari, gizon eta emazte. Behi esneetan bagira latonoi bat, ardidunetan orai euntabehoi bat, eta ahuntz esneakin badara laster ogoi bat hasiko direnak, eta hasiak direnak esne saltzen. Jep, egunon, Jean. Mila bederazuntan 82an hasi zen abentura. Jean, plazer dut zurekin izaitea, zeren eta zuk eta zure lagunekin abentura hori bidean eman baituzu. Zer zen orduan kontekstua? Zer gaitik borrokatu zineten? Bai,
Gure historia partitu zen, 2016an, 17an, eta lagun batzu banituen hemen behi esnia egiten zutenak, ni bezala, eta problema gukantzuzten bere enpresarekin. Bordalen zuten enpresa, eta utzi zuten erortzeat hemengo esne biltzia, eta utzi zazkoten 2 hilabete esnesari pagatu gabe. Eta galdain zatoten, elgarrikin ikustia zeiten alko zen hari buruz. Eta orduan deliberatu ginoen guek hemen, taldeatek, behi esnia biltzia, gu haurek, eta saltzia hemengo enpresak. Hari lotu zen fite, ardi esnearen problema. 2017an, hemengo ardi esne guzia, gehiena hasteko, bildua zen Rokofor sozietateak. Eta, ohartu zen, 2018an, hemeetzian, esne sohera bazuela Avejonian, eta hemengo esnia utzi nahi zuen erortzerat bildu gabe. Eta, orduan, zika esnia ginuen gumuntatua, hasi ginen ardi esne puxka bat gastatzen. Eta beti horretuko nez, haste hartan, gure garazan egintuen entseguak hemen, somei demoraz hemen, eta partitzeko, ikosteko zeiten altzen eta nola egiten altziren. Eta gu behaz hasi ginen hemen, eta gu ekimetan bi kooperatiba txiki muntatu ziren, batxoi isagin, eta bestea baigojin. Eta kooperatiba elgarrik muntatu ginuen, denen artean. Behaz alandu eta bian. Eskolegi perte handi bat mendian da. Eta horrengatik hemengo laborantziek bizi nahi behar dute, bizi beharko dute elebazarekin. Eta elebaza da, bai ardi edo behi. Eta biztan da, hemengo etxalden ehunetaik lahatanoi errebunio esnetik heldutirera eta guztiz lekuotan ardi esnetik. Kooperatibaren egiterat ekarri gaitu biztan da, laborarien eta beziki hartzainen egoerak. Eta eskolegian sobera esne izanez, memento atian ziotenaz, behartzen geroari buruz pentsatu. Orduan manera oberena zen esne hori eskuetan atxikitzea, eta laborariek berek kooperatiba baten bidez gaznatzea eta berek saltzea. Gu hasi ginen, lehenik gu laborariak ginen denak, etzen industriale gure itxan dena laborariak ginen. Biagenekoz gaznatzeleik ere bagintin gazte atzo ginen ez ginen usaiai bate, eta hiruagenekoz komertzia mailean bizik urgun. Eta behaz hartan, argiotu ginen behaz laten sortzian, muntatu ginen honetik. Honetik zen izena behia kooperatiben gazna izena. Eta muntatu ginen behaz sozietate bat honetik, eta hartan sartu giren, zendako sozieta, zenta benahintuen kapitalak sartu bahnean. Guk 4 milion pinta behizne eta biltzen gintuen orduan, eta bildu gintuen sailatez 2 milion pintesne. Egen abita, jendia goitan zain zeiten iteko. Nahi bauzu, kantiteta importantekin, amortizazionia egetxo zen eta gauzak hobetu ziren. Hara, Eta beraz, garai hartan, Jean, bazen Mizel lekuona, artxiboan ikusi duguna, apez langileak baziren, badut uste nik berazela apez laboraria. Bai, Michelekuna gizon argitu arzen biziki, behinan guzitzen basagitak laboraria. Eta gero makeat jintzelaik apez, juten eta hamaseian, hamazipien jintzelaik apez, ono hobek izan zen, eta bizikuntza integratu zen hemen, eta biztan da, bere aurra zen, ere gaznekia, egon guziz pasten zenean, behatzen zuen hola pasten zen gauzak, eta biziki entesatua, eta beti hantzen zeiten behar gazalarik. Bara. Kaiet gauza bat jakin nahi nuke, hemen zure ogibidea, zure ofizioa baitezpadakoa da, zenta nolabait gaznen zaindaria zaitu, nola piztu zen zure baitan lan horren egiteko gogoa? Txipi-txipitik
ena nahi arreba lagundu dugu gure aita amak laborantzan, ginen ardiak eta deitzen eginean, belarra emaiten, pentsetan eraman, eta maite dut esnea. Segitu dut esnetan, ina dut Nor-Romandi eta Charanteko gazna eskola. Ados. Eta jo ina dut hemen apprentissage, ene gaznatzaile jakes eman dut eni gakoak. Eta jo nik segitu dut hemen emeletzi urte. Ena aita izan da honetik gaznategian eta sinesti dute horien eta guk sinesten dugu orain. Eta guretako fiertasun da, guretako. Eta gu nahi dugu atxiki eta bete aintzina eta orain eten dugu ardi gazna. Lehenik altxagatzaile ezartzen dugu, esnetan, berotzen dugu, eta gio denbora uzten dugu. Eta gio gaznatzen da esnea. Gio mozten dugu, nahasten, emeki, berotzen, emeki, biltzen da gazna, tinkatzen dugu gazna, eta gero finituta tinkatzen, kentzen dugu gazna, eta gero joiten da gaziteerat. Eta gazitu, gero joiten dira gazna zahardegi barnean, gazna izultzeko, eta gero untsa torratzeko eta hori gauzak. Zinez zaindu behar da, hartakoz deitu zaitut gazden zaindaria, hori da hartatu behar da. Bai, denbora behar da, laborantza bezala. Laboreak hartzen dute hainitz denbora, esne ona egiteko, eta guk ere hartzen dugu denbora hainitz gazna ona egiteko, eta saria hortzen eramaiteko. Hemen baditugu sariak erabezi dituzten zuen gaznek. 2021 mundu zabaleko World Cheese Award deitu lehiaketan 9 sari erabazi dituzue. Eta 2022ko Pariseko nekezal saloinan bertzelau hor ditugu. Zer da gakoa? Gakoa da gure lana egira, emeki egira, gure gaznek iran, eta denbora pasa, gazna hartzen du gustua. Eta zergaitik hor baduzu alako tresna bitxi hori? Horikiran soiten dugu gaznaren gustua, eta balin badu kristo, eta gaznaren tekstura. Ados. Hemen badugu gure lehen saria, esiko lehen saria. Urrezko domina izan duena. Hori da, hauntz eta ardi gazna. Hemen badugu, ikusten aldugu, kristo tipiak. Hauxe, bai. Miresker. Sen izen alduzu? Abaita, barka, ardoa bezala. Sen izen. Badu lurrina. Bai. Eta... Gero gorputza ere. Bai. Da, tekstura una eta... Izigarria. Bai. Da, hau hartzen du. Bai. Bai. Floral, gure laborari lana edera egiten dute. Je me suis installée en 2016 sur l'exploitation familiale, donc il y a maintenant 6 ans. J'ai eu un BEP conduite de production animale. Après, j'ai fait un bac STAV à Saint-Palais et un BTS en alternance à Sparin sur une exploitation de brebis laitières et transformation. Et après, j'ai fait plusieurs stages en vaches allaitantes, en porc, en poulet. Et bon, j'ai préféré la chèvre de suite. Je trouve que c'est un animal plus curieux, attachant. Et pour une fille, c'est plus facile pour maîtriser. Zea, gaznatzen duzu ere bai. Auto hori ere jakin nahi nuke zer gaitek egin duzun. J'ai choisi de transformer le lait en fromage principalement parce que je trouve que c'est mieux valorisé d'amener le produit au bout. Je fais aussi des yaourts
et sur commande du riz au lait, du lait en bouteille, pasteurisé ou lait cru, et des petits palets frais à la demande. Horregaitikan, gaznatzen baituzu, ekoizten duzun esnea zuk zeuk transformatzen baituzu, alako tropa erran ezake ez hain handia izaten alduzu. Pour un transformateur, il ne faut pas non plus un gros troupeau. Ça suffit, moi j'ai une centaine de chèvres au total avec les chevrettes et ça suffit, oui. Parce que je vends un tiers de la production à la coopérative Berria et je transforme les 2 tiers. Eta horrezaz gain, garraio publikoaren zati bat eramaten duzu. Oui, puisque la première année les chèvres ne produisaient pas de lait, voilà, c'était pour avoir un revenu au début, donc j'avais commencé à faire le ramassage scolaire que j'ai gardé. Après avec une bonne organisation, c'est faisable. Bikain. Plazer dut bat egiten baituzu gurekin Jean-François hemen etxaldean, zeren eta jakin baitut Polinek deliberatu zuelari hemen izaitea, segida bat hartzea, hots amatxi eta aitatxiren eta etxaldean plantatzeko, zuk interesa izan baitzenuen. Hau da zure lana gazteak eta jende berrien biltzeko, honetik entzat? Bai, ne lana da harremanetan laborariekin, eta diakin nuen Polin nahi zuela plantatu, di nintzen eta harremanetan sartu ginen. Hala, eta lehen gauza handere bat zen, eta ibarrian berriz sortzeko bere aktibitatea goxo zen, eta guk hasi ginen esne bilketa 2016an. Ordian gogotik hartu ginen gurekin lan hartzea Polinekin. Aholkularitza ere kontseiluak ematen dituzu? Bai, kontseiluak emaitea, eta bere produkzionea ere emenatzea, aldibidez, edo kalitatezko gauzetan arduratzen niz. Eta etorkizuna ikusten da ere bai, baduela hemen? Bai, bada etorkizun bat, zen galdera bada, baina hainitz jende erretretan joaiten dira. Hortian garantzitsua da Polinek bezala gazteak plantatzea. Patxi, mil esker gure taldea zure etxean errezibiturik, zuen eta ahuntzak jesten ari zira. Zergaitik egin duzu autu hori, ahuntzena? Lehen behi esnedunekin eginena, eta guai badu 6 urte gelitu girela, eta ahuntzekin plantatu girela. Gure autua zen behiekin salare anitze osten ginina, eta behi esnia etzen baitezpada askiuntza paatua salaren prezioekin, eta ahuntzekin etxetik paska aize gehiago iten alginina, eta prezioa bekio paatua baitzen. Gu 3 gira, eta 2 antxu 3 tona jurtetan, donk istante retretan, gu lanaren zatko. Hortago dugu ez etxen transformatzen. Aize etxeago baita esneketariaren esne saltzeako. Zergaitik ere egin duzu eta segitzen duzu beraz berriarekin? Jadanik berria egian da. Aita astapanetik hasi da behiekin berriari esne saltzen. Normala zen berriarekin seitziak. En plus, ek dira
lehenbizikoak dira hasi hauntze esnearen miltzen. Lehenik eta behin gana, nire esker zure etxaldea gure ekipa onarturik, beraz, behi egesten ari zirezte, amaren laguntzarekin, hau bitan egin behar duzuen. Bezuziz eta asguziz, hola da, eta egon guziz. Zinez maitatu behar da horian, kabala eta lana. Sio, maitatu behar da, ba. Eta zenbat behi bat duzie beraz hemen? Guai berroita amost deizteko. Ados. Eta zuk zer gaitik auto hori egin duzuz? Eta normal, hemen hainitz eta ardi azle baditugu, zuk auto hori egin duzu. Etxen horazin janika, bi esneekin eta zeitu dut. Eta erdiek enitzen bate gustatzen. Hala beraz, komprenitu dudanez, aita bentsegida hartu duzu, jadanik berriarekin ari ziren lanian, ordean partaidea izan ziren hastapenetik, zuk segitzen duzu, zer gaitik? Erlazio sakon hori berria kooperatifarekin. Errian du, jadanik, gauze edera da, eta untsagia hor. Xuxenatia guekin eta zometaliz ez da erretsi izana, Christian gatik eta beti egin haute untsaiteko eta aurten zaila da, prezioik denagoiti eta unkaiduak eta denak, torto soja eta iziarri goratia aurten eta... Esnean pixkat emendatu beharko zen? Badaliku. Galetuko dugu hori beraz. Ederki. Mil esker benetan eta untsa segi. Esker. Berogei urte eta gero badut uste Jean biziki kontent zarela zeren eta hori zen zientxedea, herrian ekoiztea. Bai, biztan da. Guretako gaitzeko eta fiertasuna eta da, zenta jutuinta mazazpian ostian aipatzen ginuena, eskolegiak gizkizagon, behaz egun ikusten dugu, lehenik bat produktua atea da, egan abita eta oso irrati hemengo gasna da, hemengo laboriek eta hemengo enpresek egina, denborak emaiten du, arrazoin duzun ez, berria mailean, nik dila mos bat urte beraz presien gazteat bat dugu, badu eta bere itzulian gazte mutxu bat lan egiten dutena biziko ondo, eta gu fiergia gauza bitaz, bai, biztan da. Zorionak beraz, eta orduan zu, bainat, lekukoa pasatua izan da, eta jadanik preparatzen duzue ere bai, geroaren geroa. Laneko tresna bat ditugu, gura etamek utziak, eta lurra laneko tresna bat da, eta waiko etxe bizitza eta gai horiekin denekin. Ez dute gaztek lotsatu behar, zen badakigu esniak gure burua da, zen esaz kooperatifan, esnia enala hobeki pagatia zen dadin, eta denek beren lekia atxeman dezaten. Denek elgarrekin bide eder bat egin dezagun.
Dut uste eta emaniko etxemplua segituko dutela eta dudarik ez dut zinez geroa oparoa izanen duzila. Mil esker benetan txigitauntan partea harturik, mil esker baita ere gainontzeko azleikin eginiko lanagaitik zinez eskertzen ditut, horrela amaitzen da gaurko bederen gure emankizuna, laster bat eginen dugulakoan nagoan artean untxa bizi, izan untxa, adio.